Gau hartan, beste askotan bezala, eri eta eskalez osatutako jendetsak hartzen zuen pagodaren atari zabala eta haien artetik, estraposoka pasaz iritsi zen urrez miniaturiko ateetara. Intsentso apur bat erosi zuenan, gero, areago berandutu gabe, Sidarta bere jainkoaren aurrean belaunikatzera joan zen. Irudia erraldoia, laranja koloreko loretan blai zegoen. Haren ondoan, Weili de Sanget gizonik ze eta umilena zirudien. Zer bertan du morroiak, entzun zuen bere baitan behin intsentsua piztuz gero, baina bere jainkoaren ahotsa zen, aita bat bezala mintzatzen zitzaiona. Orain, morroi bat iruditu dut, hasi zen otoika, baina izatez gerlari leunikoa naiz. Ordea, estatu hori kendu zidaten nire txekoek, Agakubalai gobernari, arrotxaren aurka jaikin intzenean. Weili de Sanget asperen egin zuen, eta isilune bat. Min egiten zion gobernariaren arroztasuna gogoan hartze hutsak. Nola egin zezakeen gizonar kian zibesalako uri batean? Zergatik ematen zioten uritarrek amore, berak ezin zezakeen alakorik onartu. Etxeko guztiei errebelatu zirelako eriotza eman zieten. Ni berriz, artean oso gazti nintzelako edo morroi bihurtu ninduten, eta irlara eraman. 15 urtez geroz, egon naiz morroiaga kubalariaren palazioan, eta lotxa horrek asko sufrirazi dit. Halere, denbora ezait lanturetan joan, baizik eta mendekua prestatzen. Egunik egun aritu naiz nire mendekuaren oinarriak jartzen. Eta Weili de Sanget, are eta makurtuago jarriz, zituen asmo haiekiko onespena eskatu zion Sidarta bere jainkoari.